Ulertzen dugu erakusketa bat ikusteko ez dagoela modu bakar bat, ez? Eta zentzu hortan oso interesgarria iruditzen zaigu, ba, erakusketaren gaiekin lotuta dauden pertsona gonbidatu, eta ba, pertsona horiei ba, beraien ikuspegia edo aurkeztea eskatzea, ez? Pentsatu dudana izan da, ba, erakusketaren atzekaldean gelditzen diren gai eta hitz egitea, ez? Ez hainbeste hitz egitea erakusketa kontatzen duen horretaz, baizik nola eraikia dagoen, ez? Nola funtzionatzen duen montai bezala. Beste alde batetik, Nora Olazabal etorriko da apirilean, bera mediku psikiatra da eta, bueno, drogek sistema nerviosoan edo duten eraginari buruz hitz egingo du, ikuspegi mediku zientifiko batetik. Eta Jose Antonio Azpiazu, berak hitz egingo du gehiago, ba, bueno, euskaldunak eta esklabutzaren inguruan, ez, postkolonialismoaren beste ikuspegi bat emateko edo.